falta pintura, liburu, kuaderno eta hainbeste ardura. Apurka ikasiaz euskaldun kultura, ikastola garaia hemen amaitu da. Ondo hasi zazue hurrengo abentura. Ondo hasi zazue hurrengo abentura. Egunak zenbatuta ikastola laga, pausoan ateak asko pozten gara. Amek esango dute hain nire alabak lur planeta guztitik oberena bada, ta politena dela banekien jada. Ta politena dela banekien jada. Zebildu gara hainbat bertsolari, handiak agurtzeko gabiltza kantari. Pasa duzuelako denbora ugari, hor labanaketa hau zeuentzat opari. Agur DBH-ko laugarren mailari. Agur DBH-ko laugarren mailari. Bereko dituzue zuen liburuak, ta zuen bihotzea hemengo lagunak. Lai, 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 hemengo lagunak. Lai, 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 hemengo lagunak. Eskolan egondako urte guztietan, oso ondo pasatu duzue benetan. Lai, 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 duzue benetan. Lai, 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 duzue benetan. Uda aprobetxatu ondo pasatzeko, gizarte eta natura behingo zazteko. Lai, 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 behingo zazteko. Lai, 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 behingo zazteko. Egunetatik orain zoazte etxera, guzaka banatzen gara, zuek zaudete batera. San Nikolas ikastolan, hau da zuen bukaera, ta hau da zuen agurra, ta zuen azken aukera. Institutora zoazte, ta erabili euskera, hobeto izango delako, nota hobeak atera. Zuek bazoaztelako, bi urte batxillerrera, horregatik egin du guztiontzat abari. Euskaraz ikasteko lekua sortu zenuten hementxe, latina baino zarragoa da eta iraundu bain luze. Demostratzen gabiltzagu beti, nola jarraitu holaxe. Euskaldun denok beti gabiltza, laguntzeko presla letxe. Demostratzen gabiltzagu beti, nola jarraitu holaxe. Euskaldun denok beti gabiltza, laguntzeko presla letxe. Irakasleak izan ditugu denetarik irakasten, hasieratik egon dira horrentzuten eta azaltzen. Materizan naturta guztia dakite eta bazekiten, hemen dioaten garen arren, inoiz ez gaituzte hasten. Materizan naturta guztia dakite eta bazekiten, hemen dioaten garen arren, inoiz ez gaituzte hasten. Beti bazkaltzen eman diguta, euskaraz bai beti dena, kexa eta kexa baina berak aguanta digu dilema. Beraz bukazken lagun moduan, egin diogu honena. Joan horrela jakin dugu eta hori dugu orain pena. Zu ikastoratik joatea dugu orainko kondena. Maite zaitugu kontzizu zara, gure zaindari